bigarren punto, EAeko kultura sistemaren legeari buruz eta Eusko Jaurlaritzaren kultura politikei buruz hausnartzeko eta neurria proposatzeko horretarako. Aldatu gidoia Euskararen aldeko kideak, Intza Gurrutzaga Loidi eta Inaute Zeharra Garabieta, ongi etorriak, zuen lehenengo hitza, zeuena izango da, esan dugunez bezala, 20 minutu dekozue, zeuena da hitza. Egunon eta mila esker gaurkoan Eusko Legebiltzarreko kultura, kirola eta euskara batzordera etortzeko aukera emateagatik. Aldatu gidoia euskararen alde egitasmoa 2023ko irailean jarri zen abian. Eusko Jaurlaritzari eta ITBri eskatzeko kultura eta ikusentzunezko politiketan euskara eta euskarazko kultura erdigunean jartzeko. 37 eragilek babestu zituzten aldatu gidoiaren orduko aldarrikapenak. Ziurgabetasun handiko momentuak bizi ditugu. Joko arau demokratiko guztiak zalantzan jartzen ari diren garaia da. Aldatu gidoiaren ustez, giro nahasi horretan, erakunde publikoek inoiz baino gehiago egin behar dute gizarte kohesioaren alde. Inoiz baino gehiago bizikidetzaren eta demokraziaren alde. Aldatu gidoiaren ustez, kultura lehen lerroa da, bizikidetzaren eta demokraziaren defentsan. Euskal Autonomia Erkidegoko kultur sistemaren lege berria izapidetzen ari dira. Arduradun publikoak entzun ditugu esaten, lege horren bidez, estatus gorena emango zaiola kulturari eta kulturarako eskubideari. Baina kultur sistema osasuntsua alda gurea. Ondo oinarrituta aldago. Ba aldu ikuspegi estrategikorik. Zer diote horri buruz kultur sortzaileek? Zer diote adituek? Zer diote nazioarteko esperientziek? Galdera horiei erantzuten saiatuko gara. Horretarako, hausnarketa propioak egiteaz gain, hainbat adituren iritziak eta proposamenak ekarriko ditugu. Hainbat adituren arabera, EAeko kultur politiketan eta arloan, gehiegizkoa da Jaurlaritzako alderdi politikoen eragina. Kultur arloko erakunde publikoek ez dute autonomiaz jokatzen. Lanen esleipenetan eta kontratazioetan ez da aukera berdintasuna bermatzen. Ez dago herri ikuspegirik, ez epe luzeko ikuspegi estrategikorik. Erabakiak goitik behera hartzen dira, eta ez da herritarren eta eragileen parte hartzea bermatzen. Jaurlaritza, Foru Aldundiak eta udalak elkarrekin leian eta koordinatu gabe ari dira. Kulturaren balio soziala baztertu eta balio ekonomikoa gailendu da. Kultura, turismoa indartzera eta irudia lantzera bideratu da. Herritartasun kulturala sustatzera bideratu beharrean. Kulturaren ikuspegi kritikoa eta eraldatzailea baztertu eta sortzaileak prekarizatu dira. Azpiegitura erraldoietan inbertitzeari eman zaio garrantzia. Kultur ekosistema saretzean inbertitu ordez. Adituen arabera, interes politiko eta ekonomikoen mendeko eredu horretan, aldatu egiten da erakundeek kulturan izan behar duten papera. Baztertu egiten da erakunde publikoen egitekoa eta zerbitzu publikoaren esentzia. Eta zerbitzu publikoaren esentzia baztertzean, baztertu egiten dira kulturaren funtsa bera, sormena eta euskara. Lanartea elkarteak 2023an zioen, kultur politikak ez duela ekonomiaren mende egon behar, komunitatearen eta hizkuntzaren zerbitzura baizik. Aldatu gidoiaren ustez, eragin politikoaren, kontsumoaren eta merkatu logikaren araberako kultur eredu horretan, euskarari etzaio lehen mailako kulturan, kultura garaikidean eta helduen kulturan, berdintasunean aritzeko aukerarik aitortzen. Adituek egungo kulturarloko erakunde publikoei buruz diote, kulturaren euskal kontseilua aholku organo hutsa dela.
eta ez duela erabakitzeko eskumenik. Batzordekideak irizpide arbitrarioen eta politikoen arabera hautatzen direla, irizpide tekniko eta profesionaletan oinarrituta baino gehiago. Kulturaren euskal behatokian ere agerikoa dela gobernuaren eragin politikoa. Ez duela gaitasunik ez autonomiarik kultur politika publikoak modu egokian ebaluatzeko, eta ez dituela jaurlaritzarentzat deserosoak izan daitezkeen ebaluazioak egiten. Jatorrian erakunde biak autonomiaz jarduteko sortu ziren arren, praktikan jaurlaritzako kultura sailaren luzapen bilakatu dira. Sailok azpimarratzen du kultur erakundeen arkitektura bukatu gabe dagoela, eta bukatu ezean euskal kultura hala moduzkoa eta mendekoa izatera kondenatuta egongo dela. Euskal Irrati Telebistara bideratzen da Eusko Jaurlaritzaren kultura saileko aurrekontuaren ia erdia. Aldatu gidoiaren ustez, Euskal Autonomia Erkidegoko kultur politiken eta arloaren paradigma ezin argigarriagoa da EITB. Jaurlaritzako alderdien interesen eta audientzien, merkatuaren, zerbitzura dago EITB. EITB-ren 5/1982 sorrera legea zaharkitua dago. Eta EITB-ren administrazio kontseilua eta kontrol batzordea organo apaingarri soilak dira. Zalantzan jartzen dugu hizkuntza normalizatzeko eta euskal kultur markoa sendotzeko egungo EITBek egiten duen ekarpena. Sortze helburuetatik aldendu da EITB. Bene-benetako eta egiazko zerbitzu publikoa izateko, urgentziazko lanak ditu egiteko. Demokratizazio prozesu zintzo bat eta bideratze estrategiko bat. Nola dago kultur politiken eta euskararen arteko harremana? Funtzionatzen aldu binomio horrek. Jaurlaritzaren kultura 2028 planean eta aroa marko estrategikoan helburu gisa jasota dago euskararen ezagutzaren unibertsalizazioa eta printzipio gisa hizkuntza ekologia. Baina praktikan zeharka egiten da zerbait, euskarazko kulturaren alde. Euskarak jaurlaritzaren politika guztien zeharlerro eta ardatz izan behar lukeenean. Honenean oreka linguistikotik jokatzen da. Bi hizkuntzen abiapuntua erabat desorekatua denean. Etzaio minorizazio gorrian dagoenari diskriminazio positiborik egiten. Kultura eta hizkuntza bereizi egiten dira. Eta euskarazko kultura bigarren mailako gisa eta nagusiki umeentzako kultura balitz bezala aurkezten da. Salbuespenak salbuespen kulturaren euskal behatokiak egiten dituen azterketetan ez zaio hizkuntzari arretarik jartzen. Aldatu gidoiarentzat egiturazko akatsa da hori, akats larria. Izan ere, ezinezko da jakitea kultur politikek hizkuntzaren normalizazioan laguntzen duten edo ez. Eta erreparatzen etzaionez, kulturan berdintasunean jarduteko aukera ukatzen zaio euskarari. Bat egiten dugu, iazko ekainean, batzorde honetan, lanarteako Amagoia Gurrutxagak esandakoarekin. Hizkuntzaren faktorea kulturarloko azterketa eta txosten guztietan sistematikoki ezarri behar da. Generoarena ezartzen den bezalaxe. Ez da logikoa kultur ekosistema gutxitua daukagula esatea, baina ekosistema hori datu estatistikoetara ekartzeko premiarik ez izatea. Kulturaren euskal behatokiak hizkuntzaren aldagaia aintzat hartuta egindako azterketa bakanek diote EAEko euskarazko kultur eskaintza euskararen ezagutza mailatik beherakoa dela. 2025an 22.425 kultur ekitaldi antolatu ziren guztira EAEn, eta horietako 19,9% soilik eskaini ziren euskaraz. Gogora ekarri behar dugu, 7. inkesta soziolinguistikoaren arabera, EAEn euskaldunak eta euskaldun hartzaileak biztanleriaren 54,8% direla. Horrez gain, salatu behar dugu, euskaldunei kultur disiplina batzuk beren hizkuntzan gozatzeko eskubidea sistematikoki ukatzen zaiela. Horretarako aukerarik txikiena ere aurre ikusten estelarik. Merkatua, kontsumoa edo audientzia argudiotzat jarrita.
Horren adibide da zinema. Zer dio euskalgintzak? Zer diote azken ikerketa soziolinguistikoek eta demolinguistikoek euskararen bilakaerari buruz? Idurre Eskizabelek dio, arreta berezia jarri behartzaiola UEMarentzat Siadekok egindako proiekzioari. Ikerketa horrek astinaldi bat eragin duela. Begien aurrean jartzen digulako, esku hartze sendorik egin ezean, litekena dela 2026an arnasgune beterik ez egotea. Eskizabelek gehitzen du, gizarte kohesioaren ikuspegitik guztiok euskara dakigun gizartea behar dugula. Bestela, arrakala eta segregazioa sortzeko arriskua dagoela. Garikoitz Goikoetxea eta Iñaki Jurrebaso ikerlariek datuetan oinarrituta diote, atxikimendua edo motivazioa dela euskararen oruberik sendoena. Eta atxikimendu hori erabileran eta transmisioan ikusten dela. Aldiz, gaitasuna dela euskararen ahulgune nagusia. Eta gehitzen dute ezinbestekoa dugula motivazio hori etengabe elikatzea. Egin ezean, motivazio horrek huts egin dezakeela biharretzi, eta huts egiten badu gainerako guztia eroriko dela. Zein da euskarazko sortzaileen eta kulturgileen egoera? Ezagutzen dituzue 2024an Lanarteak argitaratutako Euskal Artisten lan eta bizi baldintzak izeneko inkestaren emaitzak. Inkesta horretan Euskal Herriko artisten lan eta bizi baldintzak aztertu ziren, bereziki euskaraz sortzen dutenenak. Inkestako datuen arabera, euskaraz sortzen duten artistek sorkuntza lanetik hilero 1.027 euroko dirusarrera dute batez beste. Horrek bestelako dirusarrera osagarrietara jotzera behartzen ditu sortzaileak. Emaitzek adierazten dute, hizkuntzak eragina duela sortzaileen prekarizazioan. Euskaraz jarduten duten artistek baldintza prekarioagoak dituzte. Guri behin inkestaren emaitzak alarma guztiak pizteko modukoak iruditzen zaizkigu. Kultur sistemaren erdigunea beharko lukeena baztertuta eta prekarizatuta dago. Non daude emakume sortzaileak? Kulturaren Euskal Behatokiak 2022an Euskal Autonomia Erkidegoko musika sorkuntzetan eta ekitaldietan emakumeek izandako presentzia aztertu zuen. 2022ko kontzertuen 18,6% soilik izan ziren emakumeenak, eta argitaratutako musika diskoen 10,9%. 2023an aldiz, kulturaren Euskal Behatokiak antzerki programazioan eta sorkuntzan emakumeek duten presentzia aztertu zuen. 3 dimentsio aztertu ziren: egiletza, zuzendaritza eta interpretazioa. Datuek diote gizonen presentzia emakumeena baino handiagoa dela 3 dimentsioetan, eta erabakiak hartzeari lotutako eremuak maskulinizatutako eremuak direla. Garazi Arregi Leonek EHUrentzat berriki egindako ikerlanak dio, ikusentzunezkoetan eta arte eszenikoetan profesionalen 47,8% ez dela lanean seguru sentitzen. Eta bildutako testigantzek adierazten dute, arloan, indarkeria matxista kasuak ez direla isolatuak. Errealitate estrukturala baizik. Adimen artifizialaren etorrera kulturaz harago doan afera da. Kulturaz gain gizarte osoari eta eskubide individual eta kolektiboei eragiten die. Horregatik, kezkaz ikusten dugu, erakunde publikoek alfombra gorria jarri diotela adimen artifizialari, inolako arautze eta regulazio asmorik gabe. Are, Jaurlaritzako arduradunak esaten ari zaizkigu, adimen artifizialaren etorrerak euskararen biziberritzeari lagunduko diola. Aldatu gidoiari arduratzekoa deritzo, adimen artifizialaren etorrerak eragingo duen eraldatze prozesua, plangintza publikorik gabe eta etekinaren eta merkatuaren logikatik gauzatzea. Arloko lanpostuen galera eta prekarizazioa eragingo duelako, eta lehendik zaurgarria den kultur ehunaren suntsitzea ekar dezakeelako. Beharrezkoa iruditzen zaigu nazioarteko esperientzia batzuk ona ekartzea,
Euskaldunok gure neurrira egindako kultur eredua behar dugu, baina uste dugu nazioarteko esperientziek ibili beharreko bidea zein den esan diezaguketela. Quebeceko arte eta letren kontseiluak eta kultur enpresen garapenerako sozietateak osatzen dute Quebeceko kultur sistemaren muina. Kultur erakunde publiko autonomoak dira. Gobernuak finantzatzen ditu, baina erabakietan burujabeak dira. Arloko profesionalez osatuta daude. Artistez eta profesionalez osatutako epaimaiak arduratzen dira kultur proiektuak hautatzeaz, irizpide teknikoetan oinarrituta. Lege babesa ematen zaio berezko hizkuntzan garatutako kulturari. Frantses hizkuntzaren gutunak babes juridikoa eskaintzen dio quebectar hizkuntzari. Salbuespen kulturala ezartzen zaio quebectar kulturari. Merkatu logikatik kanpo utzi eta babestu egiten da. Irrati eta telebistaren frantsesezko edukien gutxieneko merkatu kuotak ezartzen dira legez. Quebeceko kultur sistemak erakusten digu hizkuntza hegemonikoz inguratutako testuinguruan gobernu autonomikoaren eta lege babesaren bidez posible dela kultur bizitza integral bat berezko hizkuntzan garatzea. Esan beharra dugu aldatu gidoia kritikoa dela estatu frantseseko kultur ereduarekin. Gobernuarekiko mendekoa eta erabat zentralizatua delako. Eta hizkuntza gutxiagotuekiko baztertzailea. Baina estatu frantseseko kultur sisteman badaude balioesten ditugun elementu zentral batzuk. Kultura zerbitzu publiko gisa ulertzen da. Eta kulturako artistari eta sortzaileari estrukturalki legezko babesa ematen zaio. Intermitentzia erregimenaren bidez. Kulturan arm's length printzipioan oinarritutako kudeaketa publikoa egiten da. Gobernuak kultura finantzatzen du, baina ez du erabakietan esku hartzen. Arts Council of England kontseilua gobernuaren eta sortzailearen arteko bitarteko erakunde gisa funtzionatzen du. Hala, kultura presio politiko zuzenetik aldentzen du. Kontseiluaren zuzendaritzarako hautagaien zerrenda lehiaketa publiko bidez osatzen da. Hortik abiatuta hartzen du erabakia kultura ministerioak. Gobernuarekiko independentzia funtzionala eta teknikoa ditu. Modu horretan, kultur politiketan aniztasuna, jarraitasuna eta sortzeko askatasuna bermatzen dira. 2022ko otsailean onartu zuten Kanariar Irletako kultur sistema publikoaren legea. Lege horren bitartez, kulturari eta kulturako eskubideari estatus gorena aitortzeaz gain, besteak beste blindatu egiten da Kanariar Irletako kultura sailaren aurrekontua. Kultur sistemaren legeak jasotzen du 2030erako kulturako aurrekontua autonomia erkidegoaren aurrekontu osoaren 2% izatera iritsi behar dela. Kanariar Irletako kulturako aurrekontua kuota bidez blindatu bada, nola ez da posible izango EAEko kultur sistemaren lege berriaren bidez euskarazko kulturara bideratutako aurrekontu kuota legez blindatzea? Onaino iritsita galdera hau egiten diogu geure buruari. Euskal Autonomia Erkidegoko kultur sistemaren legea bai, baina nolakoa eta zertarako. Aldatu gidoiaren ustez, kultur sistemaren lege berriak balio behar du indarrean dagoen kultur ereduaz hausnartzeko eta kultur paradigma berri baterako lehen urratsak emateko. Kultura zerbitzu publikotzat hartzeko eta euskara eta euskarazko kultura sistemaren ardatz bilakatzeko. Kulturarloan jaurlaritzako alderdien eta merkatuaren eragina murrizteko, eta arnaz luzeko eta herri ikuspegiko kultur politikak abian jartzeko. Sortzailea eta artista, kulturaren ikuspegi kritiko eta eraldatzailea eta euskara kultur sistemaren oinarrian jartzeko. Kultur politiketan eta arloko erabakietan herritarren eta eragileen parte hartzea bermatzeko. Aldatu gidoiaren ustez, kultur sistemaren lege berriak berarekin ekarri behar du kulturaren euskal kontseilua eta kulturaren euskal behatokia erakunde publiko autonomo eta burujabe bilakatzea. Erakunde publiko horien jarraipena, kontrola eta ebaluazioa legebiltzarraren esku egotea proposatzen dugu, jaurlaritzaren esku egon beharrean. Kultur politikek modu horretan izango baitute izan beharreko herri ikuspegia eta jarraitasuna, txandako gobernuko alderdien interesez harago. Kultur erakunde horiek langile publiko zornitu behar dira, eta langileok lehiaketa publiko bidez eta irizpide tekniko eta profesionalak jarraituta hautatu behar dira.
Kultur sistemaren lege berriak balio behar du ETB-ren bideratze estrategikoari buruzko eztabaida irekitzeko. Bene-benetako eta iazko zerbitzu publiko izango den EITB behar dugu. Interes alderdikoien eta merkatu interesen zerbitzura egongo ez dena. Zerbitzu publiko izatean baitago bere legitimazioa. Aldatu gidoiaren ustez, gobernantza eredu berri bat behar du EITBek. Profesionaltasunean, aniztasunean, objetibotasunean eta alderdi politikoekiko neutraltasunean oinarritutako eredu bat alegia. EITB-ren 5/1982 legea erreformatzeko edo berria adosteko, eta ikusentzunezkoen arloa osotasunean arautuko duen legedia adosteko. Aldatu gidoiaren ustez, demokratizazio prozesu bat bururaino eramanezean nekez egingo du aurrera euskarak EITB-en. EITB-en euskarak aurrera egitekotan, zerbitzu publikoaren eginkizunaren baitan egingo du. Kultur sistemaren lege berriak balio behar du artistek eta interpreteek gizarteari egiten dioten ekarpena aitortzeko. Kultur arloa duintzeko, artisten eta interpreten estatus propioaren legea onartzeko. Adimen artifizialaren etorreraren aurrean arloa arautzeko eta kulturgileen eskubideak babesteko. Adimen artifizialaren etorrerak eragin dezakeen eraldaketaren aurrean arautzea eta plangintza publikoa behar ditugu. Eskatzen dugu kultur sortzaileak transformazio prozesu horren erdigunean jartzeko. Kultur sistemaren lege berriak balio behar du hizkuntz politiketan jauzia egiteko. Kulturari hizkuntzaren biziberritzean duen funtzioa aitortu eta eman egin behartzaio. Hizkuntza politiketan jauzia egingo bada, euskarazko kultur eskaintza oparoa eskainita egingo da. Orain da unea eta ez gero, euskararen alde gehiago egiteko. Motivazioa alde dugun honetan, kultur disiplina guztietan euskarazko eskaintza oparoa bermatzea eskatzen dugu. Sorkuntza eta kultura atxikimendu edo motivazio horren erregai nagusi direlako. Aldatu gidoiak Jaurlaritzari eskatzen dio kultur politiketan euskararekiko diskriminazio positiboz jokatzeko. Erakundeetatik hizkuntza gutxiagotuaren alde gehiago eginda soilik lortuko baita euskararen ezagutzaren unibertsalizazioan aurrera egitea. Euskarazko kulturarentzat salbuespen kulturala printzipioa ezartzea. Euskarazko kultura merkatu logikatik kanpo uztea eta hori legez jasotzea. Euskarazko kultur eskaintzarentzat kuotak legez ezartzea, bereziki ahozko euskarazko kultur disiplinetan. Ikusentzunezkoetan, arte eszenikoetan, zineman, musikan eta bar, ahozko espresio bide guztietan, kuotak behar ditugu euskararentzat. Bai emanaldiko puruan, bai aurrekontuetan. Kuota horiek egoera soziolinguistikoa eraldatzeko bokazioa izan beharko dute, eta ez hizkuntza diglosia betikotzeko. Eremu publikoko sistemetan hezkuntza sistema da euskararen indargune bakarra, eta hori ere agortze zantzu larriekin daukagu. Gainera, onartutako azken hezkuntza legearekin atzera egin dugu aurrera beharrean. Bada garaia kultur sistema euskararen indargune izateko, bada garaia Euskal Irrati Telebista euskararen indargune izateko. Inor gutxi jartzen du zalantzan arnasguneak estrategikoak direnik, hizkuntza biziberritzeko. Izan ere, arnasguneetan ekoizten da egunero egiten den euskararen erdia baino gehiago. Aldatu gidoiaren ustez, urgentziazkoa da arnasguneetarako beren beregi pentsatutako eta diseinatutako kultur eta hizkuntza politikak abian jartzea. Datozen urteetan, euskararen normalizazioan aurrera egingo bada, kultur politiketan eta politika publiko guztietan, arnasguneak eta udalerri euskaldunak lehen lerroan jarri direlako izango da. Kultur sistemaren lege berriak eta kultur politikek lagundu behar dute feminismoaren bidean sakontzen eta azken urteetan egindako urratsak itzulezin egiten. Aldatu gidoiak eskatzen du kulturarloko erabakiguneetan kolektibo feministen parte hartzea bermatzeko. Kultur politikak berrikusteko eta neurri zehatz eta eraginkorrak hartzeko. Indarkeria eta bazterkeria matxista oro ezabatu alte. Kulturarloan emakumeen eta genero disidenten ongizatea bermatzeko, eta disiplina guztietan horiei lehentasunezko tokia emateko, bereziki erabakiak hartzeari lotutako jardueretan. Ukaezina da Euskal Autonomia Erkidegoko lurralde administrazioaz harago doan hizkuntz eta kultur komunitatea dela gurea. Beharrezkoa deritzugu erakundetatik errealitate horri erantzutea, eta beharrezko diren kultur politikak eta elkarlana abian jartzea, kultur eta hizkuntz aniztasunaren alde bagaude.
Euskal Autonomia Erkidegoko kultur sistemaren lege berria izan bedi EAE, Nafarroa Garaia eta Ipar Euskal Herriak osatutako kultur sistema komuna eraikitzeko lehen pausoa. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Intzaga Urrutxaga eta Jaut Zeharra zeuen parte hartzagaitik. Oin erronda, hasiko gara, txikitik handira, eta Euskal Talde Popularra, Santiago López jauna zeurea da hitza. Muchas gracias, presidenta. Bueno, buenos días. En primer lugar, gracias por la comparecencia y la exposición que han hecho. He de confesarles que yo al principio de su intervención, en los primeros minutos, cuando han empezado hablando de que creen que se ha rechazado el valor social de la cultura, han hablado de las ayudas y me ha parecido entenderles, y corríjanme si me equivoco, que han hecho una pequeña crítica a los partidos que sustentan al gobierno, han llegado incluso a subrayar, matícenmelo si es que me estoy equivocando, que puede llegar a ser algo discrecional el tema de las ayudas que puede estar dando el gobierno vasco o que se está favoreciendo a unos colectivos o a otros. No sé si es este el mensaje que querían trasladar. En este aspecto sí que si pudieran matizarnos, ya no necesariamente ejemplos concretos, que si los tuviesen, maravilloso para poder ilustrarnos a todos, pero bueno, como nos ha parecido curioso que mencionen al gobierno vasco y que mencionen los partidos que lo sustentan y que mencionen que puede que artistas o cultura vinculada a estos últimos pueda verse más beneficiada que otras, pues si nos lo pudiesen matizar, nosotros encantados de escucharles. Coincido en parte del diagnóstico con ustedes, pero luego ya a lo largo de su intervención han ido derivando hacia un punto que evidentemente está más alejado del nuestro y utilizando unos datos que nosotros creemos que no son correctos. Sí que es cierto que el 40% de las actividades que manifiesta el gobierno vasco se realizaron el año pasado, las actividades culturales, el 40% se realizaron en euskera. Me ha parecido entenderles que les parece poco. Me ha parecido entenderles que daban ustedes unos datos del uso del euskera según la última encuesta sociolingüística, creo que es esta también, la misma encuesta sociolingüística, la que en azul señala el uso del castellano en la Comunidad Autónoma de Euskadi, la que la señala por provincias en azul en la Comunidad Autónoma de Euskadi cuál es la primera lengua, la que la señala en las 3 capitales de los 3 territorios históricos, o la que la señala por los tramos de edad. Es esta misma encuesta la que ustedes han utilizado. No sé si, no querría yo decir que ustedes han tergiversado los datos, pero es la misma encuesta. Por eso les vuelvo a preguntar si les parece poco que el 40% de las actividades culturales que se desarrollan en el conjunto de la Comunidad Autónoma de Euskadi sean en euskera. También han llegado a decir que se le niega el derecho a una actividad cultural en euskera. ¿A quién? Si nos pudiesen concretar a quién se le niega una actividad cultural en euskera, algún ejemplo concreto, nos sería muy útil. ¿Sabe lo que veo yo? Yo lo que veo en mi pueblo, en cualquier pueblo de Euskadi, es que cuando se reparten estas ayudas, que están publicadas en el Boletín Oficial del País Vasco, hay varios sesgos en las ayudas. Lo comentábamos la semana pasada precisamente en el pleno de este Parlamento Vasco. Por ejemplo, las ayudas a festivales culturales, que es parte de lo que ustedes venían hoy a defender aquí. Se valora con 10 puntos si el más del 90% de la actividad se desarrolla en euskera. Sin embargo, si el 50% de la actividad como mínimo no es en euskera, se le da 0 puntos. No sé cómo encaja esto dentro de lo que nos han expuesto ustedes hoy aquí, con la mayor de las legitimidades y desde el mayor de los respetos, pero simplemente por si pueden encajárnoslo dentro de su discurso. Ya para finalizar y por terminar, sí que les he escuchado, pero no me termina de quedar claro lo que buscan o lo que le piden al gobierno vasco, si lo que le piden es más dinero, si lo que le piden es mayor implicación, si lo que le piden es que cree algo, que destruya algo que ya ha creado. Entonces, si nos pudiesen matizar esas pequeñas cosas desde el Partido Popular, se lo agradeceríamos. Nada más que decir por nuestra parte, agradecerles de nuevo su presencia aquí, su explicación y esperando su respuesta. Muchas gracias. Eskerrik asko, Santiago López jauna, eta orain Euskal Sozialista ez dakite zeuetariko nor parte... Bale, Estibaliz kanto, zeuena da hitza. Bai, eskerrik asko, batzordeburu Andrea. Bueno, en primer lugar, darles la bienvenida a esta Comisión de Cultura y agradecerles que nos hayan expuesto sus consideraciones de cara a la redacción de la Ley del Sistema Cultural Vasco. Esta es una ley que yo creo que todos los grupos políticos y la ciudadanía en general pues esperamos, ¿no? Porque hay desarrollo normativo
para un montón de cuestiones patrimoniales, bibliotecas, archivos, etcétera, pero no tenemos una del sistema cultural vasco, como así también dice en la exposición de motivos en el documento nace de la vicelehendakari el año pasado en abril, ¿no? Como inicio del proceso de la norma. Podemos estar de acuerdo en algunas cuestiones del diagnóstico que nos han trasladado, sobre todo en las que contaban al principio, ¿no? Que la cultura es una primera línea de defensa a favor de la convivencia y de la democracia. Nosotros en eso estamos de acuerdo y además también entendemos que la cultura como tal, tuvimos un debate la semana pasada en el Parlamento y la cultura como tal, ¿no?, entendida como la manera en la que nos ayuda a expresar nuestra identidad, nuestro sentimiento de pertenencia, etcétera. Y estamos completamente de acuerdo de que la cultura en sí mismo ya es un fin y que pues puede ser que últimamente sí que se le haya, ¿no?, ligado más de cara a la imagen o lo que venían comentando. Yo sí quiero leerles unas cuestiones que salen en el texto que se aprobó en abril del año pasado sobre la ley, el inicio, ¿no?, o la consideración de esa cuestión, que dice: en definitiva, a través de la presente ley se pretende dotar de un marco jurídico político el sistema vasco de cultura, al igual que ocurre en otros ámbitos como el educativo o el sanitario, profundizar en la coordinación interinstitucional. Yo creo que esto es básico e importante. Han dicho que a veces las instituciones compiten entre sí. Puede ser. También hay veces que por falta de coordinación se pueden crear duplicidades, y entendemos que la coordinación en este aspecto es esencial, en el que se va a clarificar también la cooperación público-privada entre los agentes del sector, impulsar la cultura vasca e impulsar la cultura en euskera. Nosotros con estos principios genéricos evidentemente estamos de acuerdo. Han hablado de que no les he entendido muy bien si los partidos políticos en general o algunos partidos políticos en particular, que estamos en el gobierno, no he entendido muy bien, que dice que inciden en las decisiones políticas, entiendo que sí, ¿no?, de las políticas culturales, pero no sé si se referían también a cuestiones más técnicas, como tribunales, etcétera, que conceden ayudas o alguna cuestión de estas, porque alguna vez por parte del sector cultural sí que se ha demandado que en estos tribunales que valoran pues obras o subvenciones haya un mayor porcentaje de profesionales de la cultura, no tanto técnicos. No sé si iba por ahí o iba por otro sentido. Si lo pueden explicar, perfecto, por nuestra parte. Entendemos que queda mucho por hacer, entendemos, y además la preocupación con la cuestión de la inteligencia artificial, que creemos que habrá que abordar. No se puede negar la evidencia de que va a estar entre nosotros ya prácticamente para siempre, pero sí que habrá que darle un marco. Hablan de tener en cuenta algunas experiencias internacionales. Nosotros en eso estamos de acuerdo. Entendemos que no hace falta inventar la rueda si es que ya está inventada. Simplemente hay que copiar lo que funciona, teniendo en cuenta también que puede haber contextos diferentes, que medidas que en un sitio funcionan, en otro, en función de la naturaleza, pueden no funcionar. Es decir, tiene que estar adaptada a nuestro país, a nuestro territorio. Entendemos algunos de los conceptos, con otros podemos no estar muy de acuerdo. Tampoco creo que sea el objeto de esta comparecencia el tener esta conversación. Creo que a lo largo de los meses venideros podremos entrar en materia con mayor conocimiento de causa y con mayores conocimientos de cara a poder hablar. Estamos de acuerdo en que tendrá que haber una mirada feminista, una perspectiva de género, que los creadores tienen que estar en el centro. En la mirada tiene que estar a los creadores, a los agentes culturales, se tiene que contar con ellos, también con el resto de instituciones. Eso es un poco nuestro resumen. Sin nada más, muchas gracias por su exposición y me imagino que volveremos a vernos, así que
y si no en la réplica podemos continuar. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Estibaliz Kanto Anderea, eta orain jarraitzen dugu Euskal Herria Bildu, Josu Astiria jauna, zeurea da hitza. Bai, egunon eta ongi etorri Intza Gurrutxagari eta Einautze gaurko agerraldi honengatik, eta gustora eta entzun dugu eta harreta handiz entzun dugu zuen hitzartzea. Nik Bengoetxe sailburuari legegintzaldi honen hasieran ahozko galdera bat egin nion kontrol saio batean, eta komentatzen nion aukera on bat zela kultur sistemaren lege hau sortzaileak erdigunean jartzeko, euskarazko kultura bere lekua izan dezan, erdigunean izan dezan, kultur eskubideetan sakontzeko, adimen artifizialaren eraginen inguruan hitz egiteko, kultur sare instituzionala eta lankietzan oinarritutakoa eratzeko, eta nazio egintzan da herrigintzan aurrera egiteko. Baina, nik uste dut, eta hau ez duzue aipatu, eta nik nahiko nuke aipatu, eta jakiteko ere nola ikusten duzuen, baina nire ustez kultur sistemaren lege honen erredakzioa eta tramitazioa ez da ongi hasi. Ez da bat ere ongi hasi. Eta ez da hasi ongi, lehendabizi, lege honen erredakzioa azpikontratatu egin delako, eta ez da soilik azpikontratatu, baizik eta Madrileko bulego jakin bati eman zaio lizitazioa, Gabeiraz bulegoari. Lehendabizi kontratu txiki bat egin zuten beraiekin, egin zuen Jaurlaritzak, kontratu txiki horretan nolabait zehazten zen legea egiteko oinarrizko baldintza batzuk eta zehazten zituzten, eta ondoren lizitazioa aterazun Jaurlaritzak, enpresa bakarra aurkeztu zen, Gabeiraz bulegoa, noski, eta Gabeiraz bulegoak irabazi zuen. Plegu teknikoetan zehazten zen, nolabait baldintza teknikoetan eta ebaluazioetan kultur zuzenbidean doktoraduak izan behar zirela. Eta kasualidadea, kultur zuzenbidean doktoradua zuten personak agertzen dira txostenean lantaldean. Beraz, esan daiteke, neurrira egindako jantzi bat izan zela lizitazio hori, eta horrela izan zen. Eta, hori da, momentu honetan ditugun oinarriak. Nire ustez, kultura eta hizkuntza politika sailak izan behar luke nahiko gaitasun tekniko eta nire ustez baudela profesionalak ekimen horri egiteko, baina bestelako erabaki bat hartu zen eta erabaki okerra. Eta bestalde, kuriosoa iruditzen zait, EAE osoan ez egotea bulegorik horrelako lan bat egiteko. Madrileko bulego honek parte hartu zuen, bere arduradunak parte hartu zuen PPren kanpainan, kultur kanpainan, Feijórekin, Patricia Gabeirasek, es el momento izeneko ekimenean parte hartu zuen. Gainera, horri gaitu behar dugu. Orduan, horregatik esaten dut nik, ez dela ongi hasi, eta hori da guk kontrol saio horretan kritikatu geniona Bengoetxea sailburuari, eta uste dut pertinentea dela kultur sistemaren lehengea hitz egiten ari garenez, honi buruz hitz egitea. Gero, nik eskatu ditut hainbat txosten, enpresa honek egin dituenak, nik gonbidatzen zaituet begiratzea Jaurlaritzako legebiltzarreko espedienteetan, ze handago dokumentazio guztia, eta bi gauza, nik ez nautenak harritu alde batetik, euskararen arkitekturaren eta euskararen plan estrategikoen inguruko aipamenik ez dagoela, hutsaren hurrengoa dela, aipatzen da Gernikako estatutuak, euskara erabiltzeko eta ezagutzeko eskubidea dugula eta horrelako hainbat, baina euskararen inguruan egin diren biziberritze planak egin ditugun horien guztien aipamenik ere ez dago, ikusten da ez ezagutza handia dela, eta gero kulturaren eskubideen inguruko erreferentziak daudenean, eta nibat nator nazioarteko erreferentziak kontutan hartu behar direla, baina referentzia guztia dira, Espainiakoak edo Go Amerikakoak. Espainiakoak edo Go Amerikakoak. Ez dago erreferentziarik
ez Quebekekoak, ez Eskoziakoak, ez Frantziakoak, da Europa eta herrialde aurreratuetan eramaten ari den politiken aipamenak gutxi, oso gutxi daude. Beraz, horrek ere, ikusten du, ematen digu, seinale batzuk ematen dizkigu. Orduan iruditzen zait, sensibilitate gure herriarekiko sensibilitate gutxirekin egindako lizitazio bat izan dela eta emaitza hor dago. Eta esan dudan bezala, neurrira egindako jantzi bat izan zen, eta hori biztan da, hori ezin du inork ukatu. Orduan, balantzaia desorekatua dago, balantza desorekatu batekin hasten gara. Orduan, balantza hori orekatzeko etor daitezken ekarpen guztiak eta proposamen guztiak uste dut ongi etorria direla, eta horregatik eskertzen da bereziki gaur egin dezuen hitzartzea eta ekarri dituzuen proposamenak, ze uste dut balantza hori orekatu beharko dugula datozen hilabetetan, euskal kulturaren sistemaren legea benetan herri honek behar duen, eta kultur sistemak eta sortzaiek eta euskarak behar duen lege bat izatea nahi baldin badugu. Oraindik tramitazioan dago, publikoarekiko aurretiazko izapidetzea jarri da martxan, pentsatzen dut orain txostenetan ibiliko direla, eta urte amaiera honetan aurre ikusten da lege proiektua martxan jartzea. Aipatu dituzuen hainbat proposamenetatik, iruditzen zait, gauza interesgarri asko esan dituzue, baina hiru gauzetan nahiko nuke zentratu pixka bat gure proposamenen multzoa, gaina legintzaldi honetan horretan zentratzen ari garelako, batetik dago arkitekturarena, hori Ramon Zaiok esaten du, ez? Arkitektura amaitu gabe bat daukala, ez? Kulturak herri honetan, ez? Eta askotan aipatzen da ikusentzunez kontseilu baten beharra eta beste hainbat egituren beharra, ez? Eta hori Zaiok bere garaian gaina Jaurlaritzaren aholkularia izan zen, Ibarretxerena. Izugarrizko lan egin zuena, eta uste dut berari entzutea beti dela interesgarria, eta hor beran nik uste dut oso ondo markatzen du hori, ez? Eta gero haude bi kontu, nik uste dut berariaz kontuan hartu behar ditugunak, eta bada sortzaileen lan baldintzen gaia, eta nik ona askotan ekarri dudan kontua. Orduan, nik galdera bat egin nahiko nizuekea, baldintzak ikusten dituzuen, edo nola kokatuko zenuketen EAEko kultur sistemaren lege honetan sortzaileen lan baldintzen gaia, edo aparte beste lege batekin joan barko litzateken. Gure ustez lege propio bat behar du, baina ea hori nola ikusten duzuen. Eta gero nik ere eskertu du talde batetik hori ez, kuoten gaia ekarri izana. Ze ematen du kuotena, bildurra ematen dugu ez, kuotez egitea, baina eske kuotak estatu hizkuntza guztiek erabiltzen dituzte Europa osoan. Frantziak ere kuotak dauzka ezarrita, Dinamarkak kuotak dauzka ezarrita. Nola ez ditugu kuotak ezarriko gutxiagotutako hizkuntza batekin, ez? Orduan, eta izan daiteke, baldintza soziolinguistikoen arabera, ez? Lehen aipatu da, ezagutzatik bera dagoela, ez? Kultur eskaintza, ez? Izan daiteke minimo bat ezartzea, eta baina hor, kuota sistema bat ezarri beharko litzateke, eta gainera zergatik, askotan egiten da bezala, merkatuak hizkuntza hegemonikoak babesten dituelako eta hobesten dituelako, eta hizkuntza gutxiagotuak behar dute esku hartze publikoa, beste toki, beste alor askotan bezala, ezta? Politika berdinzaleak eraman nahi ditugunean. Eta Kataluniako kultur eskubideen lege proiektuak esartzen du adibidez aurrekontuetarako ehuneko 2 izan behar duela. Katalunian orain ari dira tramitatzen, aurre proiektu bat zegoen, aurreko gobernukoa, eskerrarena, gero gobernua bertan bera geratu zen, ez horren berriro badirudi tramitatzen hasi direla, eta izan daiteke ere interesgarria Katalunian egiten ari den bidea, lehendabizi lege proiektua ondo aztertzea, eta gero talde parlamentario desberdinek egingo dituzten ekarpenak jasotzea, nik uste gu baina aurreratu joango direla, orduan interesgarria izan daitekean egiten dutena hemen ona ere ekartzea. Eta, besterik gabe hori, eskerrak eman zuen agerraldiagatik, eta gero igual izango dugu beste txanda bat.
Eskerrik asko, Astiria jauna, eta oin Eusko Abertzaleen txanda, Irune Zuloaga, Zebrea da hitza. Eskerrik asko, Batzordeburu Andrea, eta egunon, eta eskerrik asko Gurrutxaga Andreari eta Zeharreta jaunari. Eskerrik asko zuen azalpenen gaitik. Gaur maira dakar zuen gaia da, bere ibilbidea hasi dauan kultur sistemaren lege berriari buruz, eta Eusko Jaurlaritzaren egungo kultur politikei buruz. Hasteko, agerraldiaren eskaeran, ekarpenak egin eta elemento batzuk eztabaidaren erdigunean jarri nahi dozu esela dinozue. Eta gero, ekimen honen zioan be dinozue, kezkaz ikusten dozuela Eusko Jaurlaritzak ez dauela euskara kultur politiken eta plangintzen oinarrian jartzen. Lehenengoari, gaur gure kultura sistema arautuko duen lege proiektuaz hitz egitera etorri gara, naiz eta oraindik ez dugu lege proiektu hori ezagutzen, bai da posible dela karpenak eta komentarioak eta kritikak ere egin dozu zela, ondino testoa ezagutu barik, ondo dago. Eta gero beste alde batetik dinozue, kezkaz ikusten dozuela Eusko Jaurlaritzaren jarrera, eta hori, ez dakit nik hori zelan esaldi hori hartu, eta Eusko Abertzale taldeak badakigu zein dan gobernu honen konpromisoa kulturagaz eta euskeragaz, ondo ari dela frogatzen eta ezagutzen dugu euren lana ondo, eta zeo zer esango dut gero horretaz, baina ez gagoz ados zelan ez. Kultur sistemaren legeari buruz. En el programa de gobierno acordado entre el Partido Nacionalista Vasco y el Partido Socialista de Euskadi, en el capítulo dedicado a la cultura, su primer compromiso es el de impulsar la ley del sistema cultural vasco para garantizar el derecho de la ciudadanía a acceder a la cultura, definir las competencias que las instituciones tienen en materia cultural y sentar las bases de un sistema cultural sólido y coordinado de cara al futuro. Badakigu gutxi gora bera, urtean zehar helduko dela hori lege proiektu ona, legebiltzarrera, eta uste dugu, publiketa dago, segurazki, abenduaren inguruan helduko dela. Eta sailburu, lehendakari ordeak eta sailburuak hemen batzordean bere legealdiko konpromisoak, helburuak eta azaldu ebazanean holan eban berak. Gure helburua, herritarrak Euskadiko kulturaz arro egotea. Haiek arro badaude, kultura gehiago eskatuko dute eta gure sortzaile gehiago ekoiztuko dute eta horretarako artisten lan baldintzak hobetu. Agenda 2030-en 18. helburua garatu eta eragileen koordinazioa eta eskaintza eskuragarri izateko helburua duen eta honi behar duen garrantzia emoteko euskal kulturaren sistema legea garatuko dugu. Hori da berak azaldu ebana. Kultura sistemaren legea, gobernu programan dago, konpromisoa dago eta prozesua hasita dago. Aurretiko konsulta herritarrei eginda dago. Zer da lege proiektu honetaz dakiguna eta gure doguna? Legebiltzarrean onartuko dugun lege honek kulturaren sistema arautuko dau. Eta sistema hitza erabiltzen dugu. Sistema zatiak baino gehiago dalako, hainbat kultura daukaguz kulturaren arlo ezberdinetan arautzeko, baina orain sistema izango da kakoa. Sistema dinogunean, kulturaren arloak bai, baina beste ardatz bat daukagu, pertsonen ardatza. Bai publikoa, gizartea, eta haren eskubidea, kulturara heltzeko eta kulturaren parte hartzeko eskubidea. Pertsonak, gizartea eta profesionalak, sortzaileak, ekoizleak, artistak, eta administrazioak eta sektore publikoa eta pribatua. Hau guzti hau, pieza anitz guzti hauek, sistema koordinatu baten moduan funtzionatzea, eta guztien eskumenak babestu eta zaindu izango da legearen helburua eta xedea. Minutu baten azaldu doguz horrik pieza guztiak, erreza da, baina aurretik dagoen lana ez da bape erreza izango. Helburuak, kulturaren pertsonak eta protagonistak, instituzioak, publikoak eta pribatuak, atal guztiei erantzuna emon eta sistema oso horreri arauak emon. Kultur sistema eta euskal kulturaren sistemari arauak emon.
euskara, eskubideak, askatasuna, egonkortasuna, iraunkortasuna, anistasuna, berdintasuna, etorkizuna, koordinazioa eta beste hainbat hitz sortzen dan lege hori, arau horiek, sistema horrek esandako hitz guztiak eta beste asko, seguru, euki beharko dauz. Lege proiektuak bere ibilbidea hasi dau eta kultur sistemaren parte diren guztiak ekarpenak egiteko aukera euki dabe, ezitako prozedura horretan, eta hemen izan dugu lehenengo aukera, aurretiko konsulta zabaldu eta herritarrek egoki iritsitako iradokizunak edo oharrak aurkezteko aukera. Ez dakit zuek egin dozu esan edo ez. Eta zer da lege honek lortu behar dauena? Euskal sistema kultural bat lortu behar dugu lege honegaz. Herritarrek eskubidea daukate kulturara heltzeko eta kulturan parte hartzeko. Kultura eskubidea bat da. Sistema horretan euskerak izan behar deu zeharkako ardatza, sorkuntzan, transmisioan eta bizitza kulturalan. Ondarea, museoak, liburutegiak, dokumento ondarea, artxiboak, arte eszenikoak, ikusentzunezkoak, musika, dantza, artisauak eta abar, danak sistema baten parte hartzea. Horietako batzuk badaukate lege edo arau multzua euren jarduna aurrera eroateko. Beste batzuk ez. Baina egia da lege honegaz lortu gure dana da sistema oso baten parte izatea guztiak. Arau esparru horrek kulturaren arlo eta espresio guztiak askatasunez eta berme guztiekaz aurrera egiteko aukerak emon beharko dauz. Eta pertsona guztiak berdintasunez eta diskriminazio barik parte hartzeko ere. Erakunden arteko koordinazioa eta lankidetza sektore publiko eta pribatuen artean. Euskal kultura eta euskerazko kultura bermatu eta bultzatu. Egonkortasuna eta etorkizuna emon euskal kultura sistema osoari. Proposamen asko aurretik, baina oraindik ez daukagu testorik, legebiltzarrera ez da heldu, abendurako dago aginduta, eta ordutik aurrera legebiltzar honetan eukingo dugu guk aukera eta ardura legebiltzarkideok lege proiektu hori aztertu, adostu eta hobetzeko. Eta gero, amaitzeko, Eusko Jaurlaritzak ez dagoela euskara kultur politiken eta plangintzen oinarrian jartzen. Eusko Abertzaleak taldearentzat hau da holan, eta besterik ez dago martxan dagozan euskeraren erabilera sustatzeko eta bermatzeko gobernuak abian jarri dauzan planak eta tresnak. Ikusteagaz bai, eremu publikoan bai pribatuan. Planak, tresnak eta jakina. Finantzaketa publikoa. Planak aztertzeko, diagnostikatzeko, planifikatzeko, ebaluatzeko, hobetzeko, tresnak sektore publiko eta pribatuan, planak eta diru laguntzak, aholkularitza, laguntza, harremana eta abar eta abar. Jaurlaritza berezku dagoen guztia eskaintzen tematuta dago euskararen erabilera bermatzeko, bere hizkuntza, bere ikaskuntza bermatzeko eta euskaldun hiztunen kopurua eta gune eta jarduera guztiak erabilera handitzeko eta osotasunera heltzeko. Gehiago egin behar da? Bai. Nahi doguzan helburuak ez doguz lortu. Inor ez dago konforme. Eta horregaitik gobernu honen konpromisoa hitzetatik haratago be badoa. Gobernu honen lehenengo aurrekontuetan, 2025etan, hizkuntza politikako kapituluak 12% igoera eukieban, harinauko urtetik kontuan hartuta. Hori da, 9,2 milioi euro gehiago. Eta urtengo aurrekontuetan barriro beste 6,1 gehiago. Hori da, 7,1 milioi euro gehiago. Hizkuntza politikarako. Helburuak, planak eta finantzaketa ere. Eta hor ikusten da, konpromisoa eta jarrera. Ez gagoz ados, esan dozuenagaz, ez dagola gobernu hau, euskara bere planetan eta berde jardueretan erdigunean jartzen. Baina, bueno, horretarako gauz, danok eztabaidatzeko, ez? Eta, bueno, legeari buruz, ekarpen asko indozuez, komentario asko, kritikat, eta uste dut, badaukagula ibilbidea hemendik aurrera, eta gehien bat, legea jatorkunean, horretaz proiektua, lege proiektua jatorkunean, horretaz hitz egiteko, eskerrik asko zuen azalpen guztiak aitik.
Eskerrik asko, Zuluaga Anderea, eta oin bukatzeko ronda, Gurrutxaga eta Zeharraen aldatu gidoiaen kideak zeuena da hitza. Bueno, gauza asko esan dira, edo zalantza asko atera dira eta galdera asko egin dira. Bueno, saiatuko gara guztiei erantzuten. Lehenengo eta behin argitu behar dugu, aldatu gidoia ekimen anitza dela. Hau da, aldatu gidoiako kideak euskalgintzan, kulturgintzan eta herrigintzan kokatzen dugula geure burua. Aniztasun horren lekuko dira ekimenak orain arte jasotako atxikimenduak. Beraz, aniztasun horretatik, zintzotasunez eta sakontasun demokratikoz eta herri ikuspegiz egin ditugun hausnarketak eta proposamenak. Atzo, gaur eta bihar Jaurlaritzan dagoela. Dauden alderdiak daudela. Egin ditugun hausnarketak eta proposamenak. Bestetik, esan beharra daukagu, proposamen hauek lantzeko Euskal Autonomia Erkidegoko kultura arloa oso ondo ezagutzen duten adituen iritzietara jo dugula. Besteak beste, Ramon Zaio, Lorea Agirre, Aizea Barzenilla eta Amagoia Gurrutxagaren iritzietara jo dugu. Iruditzen zaigu autoritatezko ahotsak direla, EAEko kultur sistemaz eta kultur politikez hitz egiteko. Uste dugu ambizioz eta ikuspegi estrategikoz jokatu behar dugula. Konbentzituta gaude kultur sistema aurreratua egin dezakegula. Baina bide horretan legeak behar ditugu. Legeak behar ditugu euskararen presentzia bermatzeko. Arloko artisten eta interpreten egoera duintzeko. Emakumeek tokia izateko eta adimen artifizialaren etorrerari baldintzarik onenetan aurre egiteko. Beraz, kultur sistema aurreratu baterako bidean, Jaurlaritzaren eraginaz harago, autonomiaz jardungo duten kultur erakundeak behar ditugu. Irizpide tekniko eta profesionalez jardungo dutenak. Atera da, tribunalak ere irizpide tekniko eta profesionalez jardun behar dute jakina. Kultur erakunde autonomo hauek arduratu behar dira, indarrean dagoen legedia betetzen eta betearazten. Kultur sistema ikuspegi kritikoz aztertzen eta eskubide guztiak errespetatzen direla gainbegiratzen. Orain arte iruditzen zaigu eragin politikotik eta etekin ekonomikoaren logikatik ulertu dela kultura asko. Eta lehen aipatu dugun bezala, logika horretan, gure ustez, zerbitzu publikoaren misioa baztertu eginda. Eta zerbitzu publikoaren misioa baztertu delako, baztertu da euskara. Baztertu da kulturaren ikuspegi kritikoa eta eraldatzailea. Eta prekarizatu dira sortzaileak. Horregatik eskatzen dugu, kultur politiketan, zerbitzu publikoaren egitekoan sakontzea. Bestalde, nazioarteko esperientzia aurreratu batzuk ekarri ditugu gaur, Quebeceko kultur sistema, estatu frantseseko intermitentzia erregimena eta erresuma batuko kultur eredua iruditzen zaigu aintzat hartzeko moduko ereduak direla, denak. Azken finean, zuentzat, legebiltzarkideontzat, oinarrizkoa den gauza bat eskatzera etorri gara. Arautzea. Arloa arautzea. Eskubideak eta pertsonak lehen lerroan jarrita. Ez dugu ulertzen, Jaurlaritzako alderdiek nolatan egin izan duten sarritan, egiten duten, ez arautzearen alde. Desregulazioaren alde. Kultur sistema osasuntsua, punta-puntakoa nahi badugu, kultur arloaren zirrikitu denak arautu behar ditugu. Kontraesana iruditzen zaigu, esatea, Euskal Autonomia Erkidegoko kultur sistemaren lege berriak estatus gorena emango diola kulturari eta kulturarako eskubideari, baina aldi berean sortzaileen egoera duintzeko lege ekimenik abian ez jartzea. Izan ere, sortzaileak prekarizatzen dituen kultur sistema da gurea. Horri, kultur sistema horri eman nahi diogu estatus gorena? Bestalde, lanen esleipenei eta kontratazioei dagokienez, zalantzaren bat atera da, salaketak, kezkak, susmoak publikoak dira, eta bat baino gehiago dira.
Ez dut uste gaur ona banan-banan denak ekarri behar ditugunik. Bat aipatzekotan azkena. Otsailaren 4 batzorde honetan izan zen kultura sailburua. Zineuskadiren jardunean eta kontratazioetan egondako ustezko irregulartasunei buruz azalpenak ematen. Lanen esleipen eta kontratazio egokiak arloaren arautzea eta kontrol mekanismoak ezartzea eskatzen du. Zuek esango didazue, ea, gaur egun, kultura arloan, arautze hori eta kontrol mekanismo horiek ditugun edo ez. Eta berriz diogu, iruditzen zaigu erakundeetatik sarritan ez arautzearen alde egin izan dela. Desregulazioaren alde, eta gure galdera da, zergatik. Zerretekin ateratzen dio Jaurlaritzak arloa ez arautzeari. Ze ez arautzeak nahieran aritzea dakar. Ia azalpenik eman beharrik gabe. Ez arautzeak prekarizazioa eta eskubideen urraketa dakar. Lanen esleipenetan aukera berdintasunaren printzipioa ez betetzea. Eta bide batez, hizkuntza baztertzea. Iruditzen zaigu Jaurlaritza eta ITB erakunde publikoak izanik eredugarri izan behar direla horretan. Horrela ezpada, hau da, guztiok arautzearen alde baldin bagaude, arautu dezagun arautu beharreko guztia. Eta jarditzagun jarri beharreko printzipioak eta neurriak legez kultur sistemaren oinarrian. Euskarak kulturarloan eta ITBn ere berdintasunean aurrera egiteko ezin baitugu ahaztu euskara gutxiagotutako hizkuntza dela eta gaur egun larrialdi egoeran dagoela, ondo araututako joko zelaia behar du. Eta publikotasunaren zentzu sakona duten arduradunak eta erakundeak. Aurrera egitekotan, publikotasunaren egiteko horren baitan egingo baitu aurrera euskerak. Aurkezpenean esan dugu, euskarazko eskaintza euskararen ezagutza mailatik berakoa dela. Eta bai, hori onartezina deritzogu. Erakunde publikoen kultur eskaintza galga lana egiten ari alda euskararen normalizazioan. Beharrezkoa deritzogu salbuespen kulturalaren printzipioa legez jasotzea. Euskarazko kultura merkatu logikatik ateratzea alegia. Hor dugu, aipatu bezala Quebeceko kulturaren adibidea. Euskarari ezin zaio, kontsumoaren, merkatuaren eta audientzien parametroetan lehiatzeko eskatu. Kuotak legez ezartzea eskatzen dugu euskarazko kulturari. Disiplinaz, disiplina. Kuotak behar ditu euskarak. Kulturdisiplina guztietan euskarazko eskaintza bermatzea eskatzen dugu. Ez da posible zinea bezalako kulturdisiplina estrategiko batean euskarari tokirik ez egitea. Eta azkenik politika publiko guztietan arnasguneak lehen lerrora ekartzea eskatzen dugu. Arnasgunei propio zuzendutako kultur plangintza behar baitu. Eskerrik asko, bai Intza Gurrutza Anderea eta Inaute Zeharra, zerinterrezina gaitik. Bigarren rondarekin hasiko gara, López jauna, zurea da hitza. Sí, gracias, presidenta. Bueno, pues lamento que no hayan podido contestar alguna de las cuestiones que este grupo ha dejado encima de la mesa, y en el rato que ustedes intervenían aquí también quiero aprovechar a decirlo. He investigado en su canal de Telegram, que es el principal medio de difusión que ustedes tienen, y parecen más ustedes, con todo el respeto, pero unos comisarios políticos que una asociación independiente, porque de los últimos 10 mensajes, en uno aparece el presidente Alberto Núñez Feijóo dándole la mano a una persona a la que se le entregó un premio por parte de Festival y por parte de ITV, cosa que ustedes critican con la foto de Alberto Núñez Feijóo ahí muy bien, y 5 mensajes más arriba también una foto del Partido Popular, así que me da la sensación de que ustedes pues hacen más de comisarios políticos, por lo que por nuestra parte no vamos a entrar más en hacerles más preguntas. Nos damos por satisfechos con lo escuchado hoy aquí, con lo visto en sus redes, y por nuestra parte nada más. Gracias. Eskerrik asko, López jauna, eta orain Euskal Talde Sozialista, Kanto Anderea, zurea da hitza. Bai, eskerrik asko, batzordeburu Andrea. Bueno, si bien es verdad que algunas cuestiones las podemos compartir, nosotros entendemos que el sistema cultural
tiene algunos fallos y evidentemente algunas incongruencias. En ningún caso podemos avalar, ni nuestro grupo puede avalar, que sea un sistema que sistemáticamente precariza. Es un sistema que en los últimos años ha tenido una evolución bastante positiva, así nos lo dicen los datos. No compartimos el escenario pesimista respecto al euskera en relación a la cultura. Entendemos que es una lengua expresa, es una lengua nuestra, es una lengua a proteger. Eso lo entendemos perfectamente, ¿no? Los socialistas en ese sentido no tenemos ningún problema en explicarlo, siempre y cuando se entienda también que en este país hay dos lenguas oficiales, castellano y euskera, que la expresión cultural en ambas es parte de nuestra cultura, de la cultura vasca, y que tendremos que ampliar la mirada de alguna forma porque hay más lenguas que forman parte de nuestro ecosistema, cuyos creadores también se expresan en ellas, que también forman parte de nuestra cultura y que de alguna manera tendrán que tener un encaje y también un reconocimiento. Tendremos la oportunidad de debatir más adelante, además estoy segura de que habrá muchas especificidades en relación a esta ley en las que podremos entrar, en las que podremos en algunas llegar a acuerdos, estar de acuerdo, en otras no estaremos de acuerdo, pero sin duda creo que el debate va a ser enriquecedor. Cuando hablamos de que la cultura es un bien público, que en sí misma también es un fin, yo añadiría que la cultura nos ayuda a tener y a desarrollar el pensamiento crítico, además de nuestras expresiones identitarias, por supuesto. Es importante no caer un poco en la trampa de querer utilizar la cultura para un fin concreto, ¿no? La cultura nos puede ayudar en la defensa de la democracia, en tener una convivencia mejor, en entendernos los unos a los otros de una forma mejor, pero sí que habrá que tener cuidado para no caer en una trampa, ¿no? Entonces, en ese sentido, nosotros abiertos totalmente al debate, teniendo claro que el sistema que tenemos es un sistema a mejorar, como no puede ser de otra manera, también lo dijimos en el debate de la semana pasada, pero es un sistema sólido. Las instituciones, desde los ayuntamientos, pasando por las diputaciones forales hasta el Gobierno vasco, hacen un trabajo que se puede mejorar la coordinación, que se pueden mejorar los criterios de evaluación, que se puede dar más peso a perfiles técnicos en las evaluaciones, etcétera. Todo eso son caminos que podemos recorrer, incluso compartir. Lo que no es, al menos la sensación que me ha dado a mí de una visión totalmente catastrofista del sistema. A mí me consta que, por ejemplo, los ayuntamientos hacen muchos esfuerzos y ponderan de una forma positiva la cuestión de los espectáculos en euskera, sobre todo cuando hablamos de público infantil, no porque se considere que el euskera sea un método de expresión de cultura infantil, sino porque el porcentaje de hablantes y de personas que entienden euskera en edades tempranas es muchísimo mayor, y también a eso tiene que haber una correspondencia. Estoy segura de que volveremos a hablar en este sentido, que tendremos que tener todos la mirada abierta, y por mi parte agradecerles las explicaciones y nada más. Eskerrik asko, Kanto Anderea eta Euskal Herria Bildu, Astiria jauna, zurea da hitza. Mi esker, eranztegatik lehen astu edo pasa zeidan kontu bat, eta da, Nafarroko gobernuak ere onartuta daukala kultura eskubideen inguruko lege bat, hori importantea kontuan izatea. Eta orain, parlamentuak eskatu zion gobernuari kultur sortzaileen eta artisten profesionalizazioaren inguruko eta beren lan baldintzak hobetzeko lege bat egitea, eta horretan ere badabiltzala edo astapenetan behintzat, orduan hori ere kontuan hartu beharko litzatekela, edo hori begituratzea zuek ere nola ikusten duzuen, ez? Eta gero egia da, kultur sortzaileak
azkenean Euskal Herri osoan aritzen direla, ez? Nik uste errealitate hori ere kontutan hartu behar dugula, eta hori aber nola asmatzen duen egituratzen, ze antzerki konpainiak egun batean daude Uztaritzen, urrengo gunean Donostin, urrengoan Mungian, eta urrengoan Altsasun, bai? Eta hor, euskal zirkuito hori ere, eta sistema hori ere Euskal Herriko begiradarekin nola eraiki dezakegun, edo nola eraikitzen lagundu dezakegun hemengo legetik ere kontuan hartu beharko genuke, ezta? Ikusita gainera, adibidez Ipar Euskal Herrian, nola Euskal Kultura Erakundeak, ekek, Frantziako gobernutik diru laguntzak galdu ditu, diru laguntza asko. Orduan, Ipar Euskal Herrian gertatzen denak ere hemen eragiten du, bai? Eta Nafarroan zer egiten den, da guk zer egiten dugun ere eragiten du. Orduan hori ere, erakundetze horri begira ere, begira da uste jarri beharko genukela. Eta hor baude adibidea, adibidez geuretik sortuak izeneko ekimena, interesgarria dena, igual paradigma hori ere begitan izateko. Eta, orain, besterik gabe, berriro eskerrak eman zuen agerraldiagatik eta segi lanean. Eskerrik asko, Astiria jauna eta Eusko Abertzalea, Zuloaga Anderea, zeurea ditza. Eskerrik asko, Mahaiburu Andrea. Aldatu Gidoiak taldeari eskertu zuen azalpenak, naiz eta askotan ez egon ados azaldu dozuen panorama negargarri horregaz. Guk gure aldetik konfiantza osoa daukagu, martxan dagoen kultura sistemaren lege proiektuagaz, naiz eta oraindik ez dugu zer ezagutzen, lege proiektua izango da, eta hori da gure duguna, eta holan azaldu da, kultura sistema eta euskara bultzatuko dauzan tresna bat, erakunden arteko koordinazioa hobetuko dauena, sistema bera, eragileen arteko lankidetza antolatu, ahalbidetu eta arautuko dau, eta alde parte guztien arteko kohesioa areagotuko dau. Enpresa kulturalak, profesionalak, sortzaileak, eragile kulturalak, administrazio publikoak, sektore publiko eta pribatua, gizarte zibila guztiak izango dira, irabazle, legebiltzarrean legea onartzen dugunean. Kultura oro har eta euskera bereziki lege honen onuradun izango dira. Eta amaitzeko, gure babes osoa kultura eta hizkuntza politikako sailari konfiantza eta itxaropen handia daukagulako etorriko den lege proiektu horretan. Eta gero, gu legebiltzarkideok, hemen gauzenok, geure eskuetan geratuko da, adostu egitea geure artean eta legerik onena kulturarentzat eta euskararentzat onartzea. Beste barik, eskerrik asko. Eskerrik asko, Zuloaga Anderea, eta orain bukatzeko erronda, Aldatu Gidoiako kideak, Gurrutxaga Anderea eta Zeharra jauna, zeurea da hitza. Bukatzeko Aizea Barzenillaren iritzi artikulu baten aipua egin nahi dugu. Barzenillaren artikuluak izenburutzat du eta kulturarloaren entzute prozesua, eta zera dio, kulturarloko eragileekin beste prozesu paralelo bat egin beharko litzateke. Urdaibain egin denaren oinarri berberarekin. 1500 edo nahi bada 200 kulturgile eta adituri galdetu beharko litzaieke zeintzuk diren kultur esparruaren behar orokorrak. Ez alda garaia kulturarloari entzuteko, adituei kasu egiteko eta arituei euren iritzia galdetzeko? Mendizabal jaunak orain egun batzuk adierazi zuen atzerrian EAEko kultursistemari inbidiaz begiratzen diotela. Gure ustez kulturarloan entzute prozesua martxan jarrita, arloko adituei kasu eginda eta erabakietan herritarren eta eragileen parte hartzea bermatuta, orduan bai. Orduan, etxean eta atzerrian ondo ikusitako kultursistema prestigiotsu bat eraikitzen ibiliko ginateke. Eta bidenabar, kultursistema prestigiatzeaz gain Euskal Erakundeen eta Jaurlaritzaren gobernantza eredua ere prestigiatuko genuke. Eskerrik asko entzuteagatik. Eskerrik asko, Aldatu Gidoiako kidei, eskerrik asko, Intza eta Inaut, etortzeagatik zeuen hausnarketa eta hemen konpartitzeko gurekin, eta
hurrengoan espero dugu berriz gure artean eukitza. Eskerrik asko.